Enpresari bezala beharrezkoak zaizkio sangragerak. Pataka egin zidan bizkarrean eta barre txiki bat atera zuen. Orduan, zenbat gogoratu behar da? Eskolarako ariketa arrun bati, edo paraje haietara soilik oporretan joaten kide ziren egiten da esanez, bere aldarteak ez duela egunaren itxurarekin lotura. Zoritxarrez, harrotasun hori ez dago nire esku. Entzuten nuen soinu bakarra uraren zen. Urira joaten nintzen, zinera edo jendez gainezka zeuden kafetegi epeletara. Behin batez, ordea, musika doinuak gehitu zitzaion txaloen monotoniari, eta norbait kontuan ari zen ari garaina hartu naiz bezala. Eta laidoan euri fin bat zerraitu zitzaion. Zetorkien dena, jakina nola hartzainan diren. Azkenez, konprenitu egin nuen hartzainekin gertatzen zena. Menditik urrun, hartalde bat sekula ikusi ez zutenen artean, eta jakina helburu sentimentalekin.